bueno, nik euskara ikasi nuen eta ikusi nuen, bueno, badago aldizkari bat euskeraz, aztekari bat, eta bueno, itxura hona hartu nion, eta zen, bueno, arpidu nahi egingo naiz, eta gustora nago. Batez ere, azkenengo bost hamar urteetan, aldizkarien kalitatea asko igo dela, benetan eta ez bakarrik euskeraz dagoelako oso aldizkari ona da, esango nuke ere euskeraz ikasteko motibo bat ere badela, zera, gero argi irakurri izatea, orduan da, zera, kalitate handiko aldizkari bat eta benetan merezi duena.